Ongi etorriak berriro Goierri Eskolako matematikako bideo saioetara. Oraingoan funtzio baten albo deribatuak definituko ditugu. F funtzio baten x berdin a puntuko ezkerraldeko deribatua hauxe da. F' a ezkerraldetik, eta hori adierazteko hemen agertzen den minus hori jartzen zaio puntuaren gainean, berdin limite h0ra jotzen duenean ezkerraldetik fa gehi h ken fa zati h. F funtzioaren x berdin a puntuko eskubialdeko deribatua hauxe da. F' a eskubitik gerturatzen garenean eta plus ikur batekin adieraziko dugu hori, berdin limitea h0ra jotzen duenean eskubialdetik fa gehi h ken fa zati h. Hori horrela izanik, f funtzioa deribagarria da, x berdin a puntuan, albo limiteak, albo deribatuak existitzen badira eta bat badatoz. Hau da, bilak existitu behar dira eta balio berdina izan behar dute. Hori horrela zanik, ariketa hau egin genezake. Saiatu zaitez ariketa egiten bideoa geldituz. Ondoren, emaitza ikusi ezazu. Ariketa. Ondorengo funtzioak x berdin bat puntuan deribagarria den azter ezazu. Funtzioa fx da, hemen daukaguna, x berbi x bat baino handiagoa edo berdina diren balioentzako eta x bat baino txikiagoa direnen balioentzako. Bueno, deribagarria den edo jakin nahi badugu, teoriak esaten ziguna da, deribagarria izango dela, beti ere, albo limiteak existitzen badira eta bat badatoz. Beraz, bi albo limiteak kalkulatu beharko ditugu, bat puntuaren ezkerretik eta bat puntuaren eskubitik. Deribada ezkerretik kalkulatu nahi izango bagenu, definizioa aplikatu egingo dugu. Teoriak esaten digu, limitea bilatu behar dugula h 0ra jotzen duenean ezkerretik, f a gehi h, kasu honetan da, bat gehi h, ken f bat, zati h horrena. Hau da, limitea h 0ra jotzen duenean ezkerretik. Ezkerretik gerturatzen baldin bagara, bat baino txikiagoak diren balioak nun dauden kontutan hartu behar dugu. Beraz, bi funtzio hauetatikan, kasu honetan, bat baino txikiagoak direnekoak hemen bekoa daukagu. Funtzioa x izango dugu orduan. Beraz, f bat gehi h, hor ordezkatuz, izango genuke zuzenean bat gehi h. Ken fa, a da bat, justo bat, zati h. Hau da, limitea h 0ra gerturatzen den ezkerretik, hau da, bat gehi h ken bat, h, zati h. Zatik eta horren emaitza bat izango litzateke eta limitea ere batekoa. Ondo da. Eskubitik berriz, deribada bat puntuaren eskubitik gerturatzen garenean, definizioa berriro aplikatu egiten dugu, baina oraingoan 0ren eskubitik gerturatuko gara. Beraz, f bat gehi h ken f bat zati h hori eskubitik gerturatzerakoan kontutan hartu behar dugu funtzioa. Eta kasu honetan, eskubitik gerturatzea baldin bagera, bat baino handiagoak diren balioak kontutan hartu behar ditugu. Beraz, x berbi funtzioa kontutan hartu behar dugu. Hori horrela izanik, limite hori, hola geratzen zaigu. Batetik, x berbi daukagu. F bat gehi h baldin badugu, bat gehi h berbi egin beharko dugu. Hau da, bat gehi h berbi. Ken, fa dala bat berbi. Zati h. Eta kasu honetan, garatu egin beharko dugu hor agertzen zegoen berreketa. Bat gehi h berbi, binomio baten karratua izango litzateke, beraz, lehenengoaren karratua, gehi bi aldiz lehenengoa bider bigarrena, gehi bigarrenaren karratua, h berbi, ken bat berbi, bat, zati h izango genuke. Limite horrekin jarraituz, oraingoan daukagu h berbi gehi bi h gehi bat ken bat, hau da, goran gehatzen zegu h berbi gehi bi h zati h. Bueno, goiko balioan, ikuste zuen bezala, faktore komuna atera dezakegu h, gehatzen zait h gehi bi zati h.
Eta oraingoan simplifikatu dezakegu h goiko atalekoa. Beraz, limitea h 0ra jotzen duenean, h gehi b funtzioarena geratzen zait. Ordezkatuz, 0 gehi b izango litzateke, beraz, emaitza bikoa. Galdetzen zigutena zera zan, funtzio hori deribagarria aldan bat puntuan. Bueno, deribagarriak izango dira, bi albo limiteak berdinak bat dira, baina ikusten ez zutenez, ezkerretik daukagun albo limitea, ezkerreko albo limitea, eta eskubiko albo limiteak kasu honetan ez dira berdinak. Honen balioa da bat, eta honen balioa da bi, beraz, ez dira berdinak. Ondorioz, f(x) funtzioa ez da deribagarria, x berdin bat puntuan.